Brigada Loko sortu ginen 2017 urtean. Helburu finkori gabe ez, musika ite gustatzen zaigun eta hasierako helburua zen lagunekin ondo pasatzea eta esperientzia berriak eukitzia. Nahiko modu naturalean jaio zen bultzada bestia. Azkenian gure abestietan kontatzen dugu gure egunerokotasunean, gure bizitzan inguratzen gaituzten gai ezberdinak eta gutako askorentzat reala izan da gure egunerokotasuneko beste arlo bat eta gazte-gaztetatik etortzen ginen ano eta sarrera armaietara animatzera eta armai berri honetan hemen pasatzitu larunbatetik igande batzuk, así que modu naturala izan zen guretzat abesti hori egitea. Guretzako reala modu pertsonalian sentimendu oso intentsua taldekide bakoitzantzako eta kolektiboki taldera begira hasieran naiz eta ondo pasatzea zena helburu nagusia taldiana ez. Geneuzkan gauza batzuk aman komunian eta horrez aipatuan bezala hortako bat erreala da. Hasieran gure hastapenetan gainera naiz eta taldekide batzuk aurrez ezagutzen ginen, lotzen gintuena hasierako boskoteko formazio hori ano eta berasan da reala berasan. Orduan esan daiteke gure Brigada Loko kideak lotzen gintuan alderdi garrantzitsu bat reala sala. Orduan gure sorkuntzatik beti izan da oso berezia eta beharrezkoa bai. Guretzako hasiera batean sorpresaz, ze ez genuen espero, inondik inora olako jartuna izango zunik abestiak, eta harridura handiz hartu genuen. Estadioan bertan lehenengo aldiz entzuteaz eta jarraian entzun dela behin eta berriz, eta baita ere zale guztiek eman duten harrera, ez? Eta nola bilakatu den ere pixka bat taldearen azkeneko urtetako bilbidearen parte, orduan oso harro eta oso pozik. Musika eta futbolan arteko lotura nik esango nuke hasteko gure musika estiluan, punk rock estiluan, dela talde askok futbolari edo futbol zelaietako armaiei lotura egiten dietenak eta guretzako igual izan dianak gure erreferentziazko taldeak. Eta igual talde bezala esan gunek hortik datorrela ez. Norberan futbol taldeari buruzko abestiak edo norberan armaiari buruzko abestiak. Eta hori, guk inguruan dazkagu Hellbeat Boysa esan dezaket adibidez. Justo ere gure bultzadako abestian parte hartzen du gorkik. Ez dakit zerbait naturala izan da ez. Guretzako musika eta futbola da gure bizitzako parte importante bat eta biak uztartzen dira modu natural baten. Egun hori izan zen oso berezia. Uste urdurien egon geran momentu izan dela ez. Aukera oso politxa izan zen, gainera armaian bertan jotzoko aukera eduki genuen, Europako partido bat zen, genekan hor klasifikatzeko grin hori ez, eta izan zen, la hostia. 40.000 pertsona horrean jotzea, ez dakit, da privilegio bat. Orduan oso egun berezia izango da, uste betirako goratuko dugun egun bat izango dela. Uste dugu egun berezia izango dela, pentsatzen dugu ere bertan egon bar ginala, ez? Guretzako realsale modura eta bultzadako kide modura, ez? Han egotia beharrezkoa eta berezia da, orduan dan emango dugu eta haragoaz munduko gogo guztiakin. Oantxe bertan gaude Mexikotik etorri berri eta gaude pixkat burua nahiko naztuta, ze, eman ditugu pare bat aste handik eta nahiko jale eduki dugu, baina egia zana egun hauetan oantxe ari geha bueltak ematen kontzertua berari eta zuzenekoari. Eta zehan bar dugu gogo handiz hartuko dugula, hori seguro. Eta hor joko ditugun abestiekin, dena emango dugula betiko moduan estenatokian, saiatuko gerala jendea ere ahalik eta gehien bibra honetan edo sartzen, eta leginduko gara ahalik eta gehien horretan. Beraz, kontzertu beroa espero dugu, hori seguro. Asko errepikatzen da nintzen da ilusioa da ez, eta oso berezia izango da hau. Realsale bezala nesken finala bizi izan ginuan, gainera aurreko finala hura mutilen taldiak jokatu zebana pandemian gendela, ezin izan ginuan bizitan joteko aukera geneukan, dana zapustu zen pandemiagatik, beraz, ilusio horrekin, grin horrekin eta gogotsu gare, talde bezala fanzon horretan gure indarra transmititzeko,
eta partidu aurretik jendia motibauta, konfiauta eta taldiari alik eta bultza ondixena emateko indar horrek transmitidu nahi ditugu. Aurreko egun hauek izaten ari da nahiko urduriak, ze azkenean final batera ez da errez iristen, eta esan duten bezala, ilusio handiarekin eta hor egongo garela dena ematen, askori gabe. Finala nola ikusten duen? Motibauta. Rino sartu da honetik ikusten da taldia beste aire baukala, beste freskotasun bat, eta bueno, aste hartian ikusi ginuan partidua eta gero, ikusi dugu Atletico ibe irabaziak jakola eta oso konfiauta, irabaziko. Batera bagoaz, garaipena gurea da. Goazen Reala!